Bai, nik uste, mundu honetan, oin gauden egoera honetan, non kasi erresagoa den oso urrutiko albisteak edukitzea gertukoa baino, ezta? Bai beste hedabidetatik, bai sare sozialetatik, hitzak hori aportatzen digu, ez? Ematen digu aukera jakiteko inguruko eskualdeko jendea zertan dabilen, zein dabilen zertan, ezta? Eta hau, eragileontzat beti da interesgarria eta gaina ematen digu gehiago saretzeko aukera eta erlazio berriak egiteko aukera eta nik uste hori hitzaren aportazio importante bat badela. Bai, nire urte batzuk egin ditut eta nik lehenengo harremana hitzarekin nik esango nuke oihartzuna etorri nintzanean bizitzea eduki nuela. Garai hartan hitza paperean ateratzen zen, egunero. Berria hartzen genuen ja etxean batzuk eta etorri zitzaigun hitzaren kontua eta esan ziguten, eta hitza tal, eta goatzen ez postakutxan txiki bat jarri genuela eta ordezke hostik hasi ginela egunero paperean hitza jasotzen etxean, ezta? Eta gero Santa Clarako bulegoa ezagutu genuen, Iztiotako ezagutu dugu Hondartxokoa, eta badugu askoz gehiago ezagutzen jarraitzeko asmoa, orain telefonoan Telegram bidez jasotzen dugu, eta aldatzen ari da, bai. Nik igual 3 hitzekin laburtuko nuke hitza, ez? Lehenengoa da hitza bera, eske nik uste izena bera ondo jarrita daukala, ezta? Hitzak ematen digu herri txikietako eta eskualdeko herritarrei ematen digu hitza. Guretzako bestea oso zaila litzateke beste hedabide batzuetan zertan ari geran azaltzea eta nola ari geran azaltzea eta zuek beti zaudete gertu, zerbait behar dugunean kasu egiten diguzue, ematen diguzue aukera egiten ari gerana zabaltzeko eta hori edozein eragilerentzat oso garrantzitsua da, ez? Bigarrena nik esango nuke badela intzidentzia ere, ez? Ez da bakarrikan hitza eman eta entzutea, ez? Hitzak baditu balio batzuek, baditu ideia batzuek, baditu gauza lan egiteko modu bat, eta horrek azkenean gizarte honen eraldaketan edo gizarte honen moldaketan badu bere intzidentzia eta laguntzen gaitu eragile hori ere horretan, ez da. Eta azkena dudarik gabe euskara, ez? Egon daitezke beste hedabide batzuek gertutasuna lantzen dutenak, baina euskaraz hitza da, ez dudarik gabe. Eta hori eragileok asko eskertzen dugu.